ez behar bat gertatua, inor nahi ezkenuna. Eta ez behar bat gertatzen danean eta kudeatzen danean gaizki, txapuza bat iten danean autokritika bat ere egin behar da. Ni ustez bestiok egin ditugula beste hainbat gauzetan bizitzan eta bai gure kargo politikotan ere. Eta guk eskatzen duguna autokritika bat, gaizkin jalako gauzak, eta ni ustez hori onartuta dagoela. Lehen egunetik gaurraino, askoze hobetu inziteken. Hoi ez da alarmismoa sortzea, baina egia da, ez dela ondo kudeatu, eta autokritika ez teu entzun. Hipokresia eta gezurrak eta gu, beha, nik esaten dituenean datuak osasun aldekoak, benetan, ez da hipokresia, ez da gezurra, dia datu batzuk, zehatzak, y no es cuestión de meter miedo a nadie, señor Cano, o sea, es que no querer ver las cosas, o peor aún, ocultar una información que es pública, que en los medios científicos a nivel internacional está ahí, y ocultarlo, pues me parece que es una irresponsabilidad tremenda de quien está gobernando. Y yo creo que no es meter miedo, es decir lo que hay. Miedo te puede dar a un gobernante que sabiendo que está haciendo algo que es malo para el medio ambiente y para la salud, lo oculta. Eta berriz esan dugu eta esaten dugu gaur ere. Horrelako gaiei adostasun alden handianarekin bilatu behartzaile irtenbidea. Garaiz gaude. Pentsatu ezagun denontzat zer den onena. Gu prest gaude. Lasai, patxadaz, hitz egiteko. Minik sortu gabe, atzo entzun genuen bezala. Irainetan erori gabe, razionalki. Mai gainean aukera guztia jarriz eta herritarrekin konpartituz. Zuek presa bete.